Maspalomas Moriarty ekoiztetxearen 6. fikziozko film luzea da. Kanaria uhartean kokatzen da eta Vicente da protagonista, 75 urteko gizonezko bat. Osasun arazoa dela tarteko Euskal Herrira itzultzea behartzen dute. Eta, filmaren xetasuna jasotzeko, gaur, 25. fotograman, Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregi. Ez dakit, eskaitan etzatea. Basiko. Kaixo, bikote? Kaixo, egunon, ondo. Zinemaldian batetik bestera ibilita agian nekatuta, baina nola zaudete? Ontsi hasi gara. Oraindik anez, baina bai egia da dauzkagula aurretikan egun intentsoak elkarrizketa askokin. Alde batetikan seinale ona da, ez interesa dagoelako, edo behintzat hala dirudi, baina lan askokin. Film honen hasierara joko dugu, Jose Mari zuk idatzitako gidoia da, nondik sortu da ideia? Ideia, nik esango nuke toki desberdinetatik datorrela batez ere bitatik, ez? Lehendabizikoa nik 2016an lehen aldizkun nintzen Oporretan Maspalomasera, eta bertan ezagutu nuen edo mikrokosmos hori oso deigarri egin zitzaidan, ez? Eta pentsatu nuen gustatuko litzaidakela film luze batean nolabait sartzen, ez? Edo sartzea. Eta hoi alde batetikan buruan nekala nire eskuetan edo erorizan artikulu bat non hitz egiten zen LGTBIQ+ kolektiboko jende heldu batzuk nola itzultzen zian armairura heldutasunean zahar-egoitza batean ingresatuak zirenean, ez? Eta iruditu zitzaidan oso konflikto interesantea, ez? Pelikula batean edo garatzeko. Eta orduan biak pixka bat batuin nituen, lotuin nituen, ez? Behaien arteko kontrastea, Maspalomas zahar-egoitza batekin edo izan zezaken kontrastea edo garatu eta horrela hasi izan historia, ez? Eta hitz horiek gero irudietara igarotzeko storyboarda edo egiten duzuen hortan da komiki estiloko gauza bat, ez? Irudi bat edo ze plano filmatuko duzuen eta hori gero zehatz-mehatz errespetatzen duzue filmazio prozesuan edo improvisaziorako lekua dago? Gure kasuan storyboardak nahiko kutreak izaten dira. Guk ez dakigu marrazten eta kontratatu dezakigu norbait dakiena, baina era bate bestea guk askotan obein idatzia jarritea edo bestela igual hartuta fotograma beste pelikula batzekoa edo tal, horrekin hasten gara eta gero ja lokalizatzen hasten garenean eta lokalizazio teknikoen bizita egiten dugunean ja jute zarenean argazki zuzendariarekin eta beste departamentu buru desberdinekin hor ja argazkiak egiten dugu eta guk nolabaino aktuatu egiten dugu, bale? Hor ja ikusten da nahiko zehatz zein dan intentzio eta noluz nahi dugun jo. Baina egia da improvisazio gehiago aldaketarako tarteare egoten dela. Ez asko, baina igual guk repasatzen dugunean aurreko gunetan da pixkat urrengo gunean egin behar duguna edo tal, hor sortu leke igual, hau ez da gehatu oso betikoa, ez dugu gaur grabatu gauza bat atzeko izango gana bihar grabatutuko gunetik ez da komeni aldatzea eta hor gertatu izan da igual pixkat aldaketzea, ez? Baina saiatzen gerala rodajera gauzak nahiko itxita eramaten, ze azkenean bi zuzendari izan da ezintzea ez da ere rodaje batean ezin dezu denborarik galdu. Eta orduan, zuzendari bakarra baldin batzea azkenean zuk hartzen dezu erabakia eta gian erabaki dezakezu, hau guazen aldatzea edo guazen beste modu batea planteatzera, ez? Edo improvisaziorako nik uste igual margen gehiago egon daitekela. Baina biren artean zuzentzen dezunean nolabait erabakiak aurretik hartzea komeni da, ze bestela astentzea rodajean eztabaidan eta ekipo guztia zai dago, ez? Orduan saiatzen geha ahalik eta gehien lan hori aurretikan egiten, ez? Aurretiko lan hori ere antzematen da, nolabait zan daiteke sortu direla bi mundu, bat zan daiteke Kanaria uhartean kokatzen dena, Maspalomasen zehazki, eta bestea Euskal Herrian. Hor, bi mundu horietan, estetikoki behintzat, diferentzia nabaria da. Bai kolorea, planoak, kamera mugimenduak egiten dituzuenak, hori guztiak nola sortzen dituzue, nola erabekitzen duzue? Leku honetan filmaketa hola eta hola, eta beste honetan beste modu honetara. Osea, tokiak beak ematen dizuia pikin bat... Pista bat edo. Pista bat egon joan behar zen, jakiteko. Maspalomasen adibidez,
horre daukan argitasuna, eguzkia, itxasoa, dunak, guzti hori edo nolabait edo jaso behar zen era boteretsu batian, eta koloretsuan ere bai, ez? Eta gero oso presente geneukan kontraste bat sortu behar zela pelikulan, Maspalomasen munduakin eta Donostiko residentziako munduarekin. Batez bere buruan ere hola bizi nahi dugulako, ez? Eta ikusleak ere hori nahi dugulako, harrapatu, ez? Beak hemen dagoenien, bizkat Maspalomasen mundu hori edo presente okitzia, ez? Zela egiten den, ni bai goatzen dut, adibidez, Maspaloma zala baina pixkat mundu berri bat erakustea bezala, edo ez? Horiek gidoian Josemarik jasote zuen. Eta pitimat hortan sakontzea izan zen, ez? Zela da, zela ingo dugu. Mundu berri honek eskatzen du, eskatzen du bapatean, astea postal batzukin, zeinetan, bapatean ikusleek zen du, nun nago, ez? Ze ikusten nahi nezui? Bapatean sartzen da persona bat, zein da hori? Pertsona bat, spoiler bada, baina minutu batekoa, esan dezakegu, ez? Pertsona bat bilutsik, ze mundu mota dau? Nun gaude, ze generotan gaude, ez? Gero Maspalomasen bertan badago ospakizun handi bat, eta hor badauka puntu antropologikoago bat edo, eta hortik igual eskatzen dizu gehiago pixkat dokumental tokera joan, ez? Zu egokitzea ikusten duzun horretan, ez? Eta gero pinimat Donostin residentzian ikustut izango nuke psikologikoagoa dela, ez? Bai, nik esango nuke baitere Maspalomasen badagoela inmersio puntu bat, ez? Osea, pixka bat ikuslea Vicenterekin batera mundu horretan sartzea, ez? Eta erresidentzian edo egoitzan da gehiago, horrela, geldirik agertzen zaizun errealitate bat, ez? Orduan, zegoen asmo hori, kontraste hori sortzea, eta gero Aitorrek esan duen moduan egoitzan, asko egiten genuen pertsonaiaren psikologiaren arabera, bera pasatzen juten zan etapa desberdinetan edo nolabait lagundu, ez? Bai, ikusi izan dugu Vicente bera bi hormen artean, edo horrelako enkuadraketa batzuk daudela, eta nik uste esan bezala hor psikologia horrekin lotura izango dela, ez? Eta Vicente aipatuta ez dugu orain arte zer esan, baina Jose Ramon Soroiz gorpuzten du Vicente. Eta, Jose Ramon Soroiz aski ezaguna da Euskal Herrian, eta egia da denok dugula aurrez agian edozein telesaietan ateratako pertsonaia batekin lotura, ez? Eta nire kezketakoa onartu behar dut bazela, esaten nun, ez dakit sinistuko duan Jose Ramon Soroiz horrelako paper batean, lehenengo 3 segundutan, idoia joan zen. Osea, ze ondo orkestuta pertsona, ze ondo edo, behintzat orain arteko rol hori guztiz apurtzen da, horreneko 3 segundutan, plano oso gogorrak dira, eta egia da, badagoela sexualitatea erakusteko grina edo gogo bat antzematen dela. Hori nola justifikatzen duzue? A ber, itzen sexualitateari buruz, eta igual zuk hitz egin zazu Jose Ramoni buruz, pixkat. Edo nedezuna, zuk esan nedezuna, nik esango dute nire bai. Sexualitatea pelikula honetan oso garrantzitsua zen, azkenian dago pertsonaiaren konfliktuaren oinarrian, ez? Berak, bere kondizioarekin eta badirudi pakean dagoela, baina gero erresidentzian sartzen danean ikusten da agian gauza batzuk ez ditula erabat gaindituta, ez? Eta gaindituta ez duen hori nolabait badago bere barne homofobia batekin lotuta, bere homosexualitatearekin lotuta, eta orduan oso garrantzitsua zen aurretikan ikustea sexu hori, ez? Eta ikustea, bera deskubritzen ari dana, naiz eta 76 urte eduki, bikotea utzi berri daka, eta aida nolabait nerabe bat bezala gauzak ere deskubritzen, ez? Neurri batean. Eta orduan behar genuen guzti hori erakutsi gero kontrastea sortzeko, ez? Kontraste horrek nolabait funtzionatzen du batez ere pelikularen erresidentziaren lehendabiziko zatean motore bezala, ez? Edo ikuslearen buruan geratu da Maspalomasen ikusitako hori, eta nolabait gero erresidentzian dagoenean hori nolabait, ez? Horren oihartzuna oraindikan jarraitzen du, ez? Eta orduan oso garrantzitsua zan hori erakustea, eta baita ere, badagoelako hor nik uste dut
ez dakit tabua dan edo estigma bat dan, baina badirudi gizartean jendelduek ez daukatela sexurik, ja ez homosexualek baizik eta jendelduak, ez? Bai. Eta orduan nolabait hori erakustea ere nahi genuen, ez? Pelikulak bai homosexualitateari buruz hitz egiten du, baina baita ere gazteleraz edadismo esaten dana, ez? Hori, ez? Nola tratatzen dugun gizartean jendeldua, ze prejuizio edo aurriritzi dauzkagun jendelduaren inguruan eta bueno, horri guztiari buruz edo hitz egiteko eta aurriritzi batzuk edo nolabait apurtzeko garrantzitsua zen sexu hori erakustea, ez? Eta esatezen una Jose Ramonena, bueno, esatezuna, ez? Nik uste dut, zer egin behar dute gure Jose Lontxorekin, Jose Lontxo gure adinekuak. Nintzako Martin, adibidez. Claro, hori da gauza bat oso deigarria dana, ziurrenik da, Euskal Herrian dagoen aktorerik ezagunena, intergenerazionala dako. Gaur egun ere umeek ezagutzen dute irabazi arteko Aitona bezala. Baina gure garaian zen Jose Lontxo, beranduxiago izan zen Arizkorreta lehendakaria, gero Martin, antzerki pila bat egin du, eta perfil... Goenkalen ere bat zegoen, Lasa Anaietako bat zen, eta Florido Pensil, eta inditu antzerki obra pila bat, eta perfilak edo esan dian niko, bueno, antzerakoako esan genezake, bere matizekin daula, eta batean, hemen egiten du pertsonai bat guztiz desberdina, berantzako Kriston Erronka izan dana, baina ni uste dut hemen zer esana emango duena ni, personalki, uste dut biok, desiatzen gaudela ikusteko jendeak nola hartuko duen hau. Gertatu zitzaigun guk testak egiten ditugu, ez? Igual, pelikula editatzen gabiltzanean, guazen ikustea jende desberdinari ze irutu zaion, ondo doan, gustatu zaien, aspergarria danez. Eta batek, eta honi gustatu zitzaion, momentu baten esan zion, jo, ni 15 minutuan edo kontu dutez, ostia, Jose Lontxo da baina. Claro, egia... Baina ez da gertatuko, zeia jendea jungo da jakinez... Eta egia da, lehenengo zati horretan edo bai dagoela, karakterizatuagoa, ez? Bueno, horraino esango dugu. Baina interesantea da ikusti, nik gogoa handiekenago ikusteko reakzioa zela esango da. Bai, Jose Ramon berak ze esaten du horren aurra, papera jaso zuenean, zer santzi zuen? Bueno, Jose Ramonek nik uste dut, Jose Ramon egoera desberdinetatik pasa da, ez? Bea oso pertsona urduria da, ito iten da batzutan gauzekin, ez? Erronkekin, beak esaten zigun, nik behar dut zuek niri txoritxo bat bezala tratatzea. Ni umetxiki naiz eta... Bai, eta behar du nolabait segurtasun bat, ez, lan egiten dunean. Orduan, guk argi genekan bera nahi genula, Vicente bezala, eta berari zuzenean eskaini genien pertsonaia, berak esan zigun lehendabiziko gauza izan zen, beha zegoen beldurtuta prentsarekin esaten zuen. Nik ez dut prentsarik egin nahi, gero azkenean igual zertxo baita ingo du, baina oso neurtuta, ze agobiatu iten da, ez, eta angustiatu iten da. Eta orduan, azaldu genion pixka bat zein zen historioa, baina ez nion esan ezer testuaren, sexuaren inguruan. Ze, ikusi nun ja, prentsarekin eta agobiatu eta esan nula, momentuz ez diot esan. Baina, gero, gidoia bidali nion imeilez eta esan nion, ikusiko dezu, sexua badagoela, eta, lasai irakurri eta hitz egingo dugu, dana... Eta, irakurri zuen eta esan zuen, nik historioa berez irakurri detenean, nik uste eta hau iteko gaina izela, sexu asko dago, nik horrekin, eta lasai, jungo geha hitz egiten, eta orduan, horren inguruan, egun batean igual seguruago zegoen, beste batean agobiatuago etortze zan, eta, egoera desberdinetatik pasatzen zea, ez? Eta oso garrantzitsua izan da zentzu horretan intimidade koordinatzaileekin lan egitea, ez? Gu lehenengo aldia esan guretzat, eta ez dugu auki beste aukera askorik sexu estenak gure filmografien ez daude asko, baina badu batzuk, La Trinchera Infinitan bazeuden batzuk, eta batez erola oso luzea, eta hori. Baina asko lagundu digut, ez? Momentu batetik aurrera zubilanak egiten dute, lehenengo zuekin hitz egiten dute. Zein da zuen asmoa, nola nahi duzu filmatu, zer nahi duzu erakutsi. Eta gero, alde batetik, gomendatzen dizute zer egin, behira, bat beste baten gainean jartzeko,
oso ona da, oso egokia, oso sinezarek gelditzen da, pilates pilota bat pixka desinflatu, eta horrek laguntzen du mugimendu konkretu batekin oso natural gelditzen dela. Adibidez, ez? Eta aktoreak ere erosoago sentitzen dira, ez dokate be genitalak erakutsi beharrik, eta aldi berean, bereik hitz egiten dute aktoreekin, eske honek ematen du beste pelikula bateako, hitz egiten dute aktorearekin, eta azaltzen diote aktoreari guk ze nahi dugun, bale? Eta orduan, esatezu, bueno, zuek ezin dezu azaldu, baina izten da momentu bat, o kasu honetan nola izan zen, arresi bat dagoena, nik hau nahi dut, baina ez dakiz zertan, eta orduan, azkenien mediazio lan horreik egiten dute, eta oso erra eskonzan hortik aurrera. Gero ensaiatu egiten da, aste batzu lehenago, eta Jose Ramon zentzu horretan, estena kritiko hauetara oso lasai joan zen. Arrituta gelditu ginean. Oso zehaztuak zeudelako, ez? Bai, beste lasetasun bat ematen dizu, behari ere emango zen. Behari eta guri, Hori da, bai. Eta Vicentek, esan daiteke egiten duela, heroiaren ibilbidea, ez? Maspalomasen abiatzen da, Donostira etortzen da, eta berriro Maspalomasen bukatzen du. Eta prozesu, zerbait ikasten du. Zuek ze mezurekin amaitu nahi zenuten filma? Bueno, batez ere, guretzako pelikula da autoonarpenerako, ez, bidaia, ez? Hau da, hasieran badirudi behar disfrutatzen ari da, sexuaz disfrutatzen ari da, baina gero erresidentzian sartzen danean ikusten dugu oraindikan gauza batzuk ez ditula erabat onartuta, ez? Edo badaudela bere bizitzan gauza batzuk agian ez daudela erabat konponduta, ez? Eta horren arrazoia ziurrenik da berez ez daukala erabat onartuta bere kondizioa, ez? Homosexual kondizioa. Maspalomasen zaudenean alde batetikan, bai, bera libre izan da eta aske izan da eta bere nortasuna edo erabat modu librean bizi izan du. Baina gero hona datorrenean, bai ikusten degula, agian Maspalomasekoa berez ere armairu bat zala, ez? Armairu handi bat, baina armairu bat, ez? Bere kasuan. Eta orduan nolabait ikusten dugu nola, bere alabarekin topo egiten dunean, eta bertan, utzi dituen, kabo solte horiek edo, ez? Hoiek ikustean, nolabait juten da pixkanaka ez kontzientzia hartzen, ez? Eta nolabait, modu oso sotilean ikuste dut, badoala nolabait autoonarpen horretarako edo pausoak ematen, ez? Eta nik esango nuke amaieran hori dagoela, ez? Gero beste gauza batzuk, baina ez dut spoilerrik egin nahi, baina batez ere nik esango nuke autoonarpen horretarantz edo bidaia egiten duela, ez? Eta pentsatu nahi dut nolabait ikusleak bidaia hori ere berarekin batera egiten duela, ez? Nik zerbait egitearen mezuak, ikusleak eta jo bere mezuak, ez da, baina planteatu zunean Jose Marik pixkat honi buruz da, ez? Hau da, ezurdura edo da gizon bat sartzen dena berez armairuan, ez? Sentazioki nuen, eta gero lanean zabiltzanean bertan gehiagora joaten da sentazio hori, dala enborroso hon bat, garapen baterako, ez? Neiko berria, nik ikusi gabe neukan hau, ez? Eta usteot gutxitan tratatutako gauza dela zinema mentzet. Baina enbor oso interesanteat beste adar batzuk edo sortzeko inguruan bueltan, ez? Pixkat. Adibidez baita lorpen sozialei buruz hitz egiteko, eta ze erraz lorpen sozial hori galdu dezakegun, ez? Ditzazkegun, eta ero baita adinari buruz reflexionatzeko, eta adina nola ikusten dugun, eta nola askotan adinei buruzko klitxe batzuk baitan ari garan dantzaka, ez? Adina sexua, ezin dute sexuoki, edo ezin da tratatu horrela hirugarren adineko bat, edo hor badaude netzako enbor horrek adar interesante batzuk edo garatzeko aukera ematen zigun, ez? Bai, hori da, ari narratibo desberdin batzuk edo sortzen dira, Beti zentralidadea hor egon da, baina ematen izu aukera, residentzia, hau baita, residentzia sistema moduan, ere? Hori uste dugu
pelikularen baitan dagoen zerbait da. Ez dugu nahi horretan burua sartu zean arromen batian, baina uste dut azkenean hitz egiten duela baita, pixkat sistema, resientziak nola suposatzen du metafora bat gizartearen homogeneizazioarena, nola askotan, bueno, desberdina den hori, bai, esan zurean, lasai asko, baina puntu bateraino, aurrera egiteko homogeneizatu egin behar dugu, gauzak. Bai, hori da. Eta tira, lehen narratibo alde batera utzita, filmaketa prozesuaz galdetu nahi nizuen, ze 35 milimetroko zabalera duen zintan filmatu duzue, horrek beste kalitate optiko bat eta ematen diolako, eta gogoan dut, ez da gogoratzen zare, baina edizioan ari zinetela elkarrizketa bat ere izan genuen, eta bertan esan zenuten, filmaketan, kamera apurtu zaigu, edo gora bera batzuk izan ditugu, esan zenuten, baina ea edizioan zen mozu moldatzen garen. Eta hori galdetu behar dizet, zer modu moldatu zineten edizioan? Ondo, esan behin rodatua dagoenean zeluloide irudia digitalizatu egiten da eta hortikan aurrera digitalean grabatzea bezala da, hau da, montatzerako orduan berdina da. Eta gero behin kolorea eta etalonajea, hau da, kolorea eta irudiaren azken ikutsuak eta egin behar dianean, zeluloideak ematen dizu rango handiago bat, kolorea ikutzeko, testurak ikutzeko, eta alde hortatikan, Javi argazki zuzendaria zegoen pozik, ze normalean, digitalean egin degunean, postprodukzioko esfortzua asko egiten da, digitala nolabait zeluloidera gerturatzeko, itxura berdina emateko. Eta gero ez daukazu hainbesteko rangorik beste zer egiteko, Eta kasu honetan, karo, ja hasiera-hasieratikan badaukazu zeluloide itxura hori eta gero margen handiagoa daukazu irudia manipulatzeko, Eta alde hortatikan ikuste dute postprodukzioan oso atsegina izan dela, Egia da aurretikan rodajean beste arazo batzuk badaudela, eta logistika aldetikan, laborategia Roman zegoen, orduan material guztia ara bidali behar da. Luzatu egiten du, prozesua, bai. Bai, baina, gero ondo, gustora. Ongi, gustora geratu zeratea ezken emaitzarekin. Bai, alde hortatikan, bai. Bai, luzatu esan dudala, gehiegi luzatu gabe guk ere, oparitxo badaukagu zuentzat. Bai? Honen barruan dago paria, Aha, eskerrik asko. Ireki, Hala, galtzerdiak. Hau da, amonak gabonetan opariak nahi zen, galtzerdiak. Ondo. Oraingo, urratxak, geroko, loro. Ni pentsatzen nuen, esan dut, igual, tangan bat edo piti maspalomaseko asira hori omenaldi egiteko. Bai, oso hona da. Eskerrik asko. Datorren urterako apuntatuko dugu. Mi esker. Eskerrik asko zuei elkarrizketa hemen emateagatik. Eskerrik asko zuei ere kamararen beste aldean egoteagatik, eta baita teknika eta realizazioan, Lara Madina Beitian, Nagore Arin eta Aina Rodil izan ditugu. Beraz, eskerrik asko denei.